denboraldi berria eta beste urte batez zuri dagokizu Elektrobesa taldea ordezkatzea gure bideoetan, talde borrokalaria beti, seguro, ez? Bai, aurreko urtean bezala, gure helburua da hori, borrokatzea, eta jende gaztearekin gu dakiguna erakustea, eta hori. Finalen aurrean beti borrokatzea geratzen da besterik ez. Bai, ez, aurreko urtean izan genituen hiru lau oso ondo amaitu zutela denboraldia, eta pentsatzen dugu eta uste dugu urte honetan fitxaketarekin eta aurreko jendearekin aurrea gotea. Euskal Herriko egutegiaz gain beti saiatzen zarete pixkat kanpora ateratzen eta gehigarri hori ematen txerrenduariei. Bai, uste dugu, hitz egin dugu zendarekin artean eta taldearen artean, eta urte honetan uste dugu pauso bat aurrera eman aldugula da lasterketekin, eta hori, bai. Eta zeintzuk izan behar dira taldearen erreferenteak txerrenduari ingan jarri behar dugu fokua? Uste dugu, neguan entrenamenduetan eta ora ikusi duguna, Arrospide uste dugu eta Konejero hor egon behar direla, baina gero lasterketan bakoitzak jarriko da bere lekuan, ez? Baina hori da helburua, bai. Eta nola moldatu duzue taldea, elbitxoren falta ezin nabaritzeko? Falta handia esango da, ez hori, baina beti daude gazteak pizkatolan broma egiten dutena, baina hori falta handia esango da, baina ez dugu falta motako. Arrospide iritsi da denboraldi hasiera, lehenengo sentsazioak hemen esor, denboraldi berri bat zure laugarren urtea afizionatutan, bigarren urtea jarraian Elektrobesan, ze sentsazio? Honea pixkat ritmo hartzea etorri ga, hemen ritmo azkarra honi biltzei eta alde nahi nahi ga. Nola hartu duzu ritmoa, nola junda aurra denboraldia? Ja 3 aste deskantsatu genitun denboraldia bukatu zanen, eta ja pixkanak hasi ginen entrenatzen, eta ja azkeneko hilabetetan seriekin, da ekipoko entrenamentutan da, estutzen. Aurre denboraldia beti helburu izango da, orain bezain beste txerrenduari honekin iristea denboraldia seiara, baina egia da gero helburu nagusiak, urtean zaret horreko direla, non dakazu jomua jarrita? Bai, hori da, hemen hau pixka bat ritmo hartzeko lehen esan den bezala, eta gero saiatuko da temporada regular bat iten, aurten temporada hobeto hastea daukeun, eta gero ni normalen udaran jartzen naiz hobeto, eta aurten lehenago Bidasoa eta Kopa Espainiatan da nivel hobeak matea daukeun. Aiztondo hor begi artean dakazu? Bai, hori da, lehenengo helburu hondie aiztondokoa izangoa, ja hilabete batea gaude eta etxe ondon eta karrera politu bat iteun. Gora bera, baina beti arazo izango da filialei aurre egitea. Hoi da, bai. Talde indartsunak filialak izateie eta ia denak behek irabazte ditu, baina gu gure aukerak jokatzen saiatuko gara eta sorpresa bat emateun. Adur, urte berria eta kategoria berria, zer moduz hasi gara? Pretemporada pixkatzea izan da, belauneko arazo batzut tala, baina ja gogokin hasteko. Nola hartu zaitu talde berriak? Harrera oso ona, hasierati oso ondo, eta urten zehar nola moldatzen gehan. Urtea luze dator, helburu dituzu afizionatuen kategoria berri honetan? Lehenengo hemen esorren lehenengo kontaktua ingo deu, eta gero Euskal Herri mailan hasiko geha probatzen, da gero urten zehar segun maila kanpoak horritza jongo geha. Afizionatu denboraldia luzea da, joni horretan oso ondibili zinen, nun dakazu aurtengo helburua? Aurtengo helburua lehenengo esan duten bezala hori kontaktua hartzea eta gero ikustea nire mailan artea jatzen da. Bingen falta moteko bezue? Asko.